zara Bilbo. Zaharra da Bilbo eta zaharra da ere urteetan zehar gure hiriko kaleetan garatu izan den prostituzioa. Gai honen inguruko eztabaida ere aspalditik izan da denon ahotan eta orain pil-pilean dago berriro ere. Izan ere, laster Bilboko kaleek ez dute lekurik izango prostitutentzat, halaxe erabaki baitu Bilboko udalak. Izan ere, irailean edo gehien jota urrian indarrean sartuko den eta bide publikoaren erabilera erregulatuko duen ordenantza baten bidez, besteak beste kaleko prostituzioa izunduko da. Prostituzioa gai polemikoa izanik, ordenantza honek eztabaida piztu du berriro ere. Iritzi ezberdinak daude honen inguruan. Alde batetik, udalak ordenantza hau bide publikoa erregulatzeko helburua sortu dela azpimarratu nahi izan du, baina bestelako kolektibo batzuek, besteak beste Askabide edo SOS arrazakeriak, prostituten kolektiboaren kontrako ekimen zuzena dela salatu dute. Bilboko udaletik behin eta berriz aipatu dute, ordenantza honek bide publikoari dagozkion hainbat kontu erregulatzen dituela, tartean botelloia, eta beraz ez duela lotura zuzenik prostituzioarekin, gizartean polemika handia sortu bada ere. Horrekin batera, ordenantza horretan prostituzio hitza behin ere aipatzen ez dela baieztatzen dute. Hala ere, SOS arrazakeriako kide June Fernandezek argi dauka, ordenantzan egokiak ez diren portaerak kontzeptua erabiltzen dutela prostituzioaren ordez, baina funtzean horixe bera dela adierazi nahi dutena, eta beraz argi dagoela prostituzioaren aurkako neurria dela hau. Bi artikulu horretan ez da prostituzio hitza erabiltzen, baina alkateak berak eta beste politikariek onartu dute prostituzioaren kontra pentsatuta dagoela, ez? Orduan hori kontra esan bat iruditzen zaigu. Hau da, eskubide berdintasuna baldin badago, euren diskurtsoa izan beharko litzateke ez kalean ezin da sexurik izan eta hori edonortzat dago, ez? Gure buruan ez dago ezebez, baizik eta arau orokor bat egitea. Baina hori, gainera badakigu zein izan den historia. Ordenantza hau ateratzeko gogoarekin dabiz, orain dela urte bat edo asko, ez? Denbora asko pasatu dute honen kontra egiten eta oposizio politikoa aurkitu dute eta ez da posible izan. Orduan, holako, ez dakit, buelta bat eman dute, beste era sutilago batetan edo bateratzeko, ez? Orduan gure ustez, ez dakit aitzakia den, baina erabili dute ordenantza orokor bat, hor zuzenean eta esplizituki aprobatzea posible zen zehozera aprobatzeko. Bilboko udaleko espazio publikoko zuzendari Tomas del Hierrok berriz, argi utzi nahi izan du ordenantza honen helburua ez dela prostituzioaren kontra egitea, izan ere bere esanetan ordenantzak 134 artikulu ditu eta gai honek artikulu bakarrarekin du zerikusia. Jarrerak salatu behar dira eta ez kolektiboak. Hauxe da, SOS arrazakeria naiz Emakundeko kideek ere behin eta berriz egin duten baieztapena, izan ere, haien ustez, ordenantza honek ez ditu jarrerak zigortzen prostitutek osatzen duten kolektiboa baizik. Guk esaten duguna eta Askabidek esaten duen moduan, da egia da gatazkak egon daitezkela eta auzokideen artean kesak daudela, baina zergatik dira kesak. Emakume batek sexua eskaintzen duelako edo zarata egiten duelako. Zarata da arazoa, nik uste dut edo auzokideek hori esaten dute. Orduan, zarata arazoa bada, emakume horri izun bat jarri altzaio, zarata egiten duelako, ez? Baina, orduan ez da ulertzen, prostituta guztien kontra egiten da, batzuek momentu batetan edo batek zarata egiten duelako, ez? Edo zikintasuna edo dena dalako. Guk hori ez dugu ukatzen esaten dena da, arazo bakoitzari konponbide konkretua eta ez prostituta guztien kontra egitea, ez? Gai honek sortu duen iskanbilaren aurrean, Bilboko alkate Iñaki Azkunak ere udalaren erabakia azaltzeko beharra ikusi du. Bere hitzetan, Bilboko udalaren helburua ez da inolaz ere prostituzioa debekatzea, baizik eta kalean gertatzen den guztia erregulatzea, tartean prostituzioa. Argiak erdi zintzilik daude taberna gainean urratu den. Prostituzioaren eztabaidan asko hasten da
elementu guztiz garrantzitsu bat, eta hori da atzerritartasun legea. Prostituta gehienak etorkinak baldin badira ez da arrazoi kulturalengatik, ez dira etorkinak ez dakit sexuan grin handiago daukatela, bueno, ez da horregatik, da atzerritartasun lege baten biktimak direlako. Orduan, atzerritartasun lege horrek euren lan baldintzak eta lan aukerak asko mugatzen ditu, ez? Konkretuki emakumeen kasuan, eragina oso sexista baita, ez? Emakumeentzako lan batzuk eta gizonentzako beste lan batzuk. Emakumeen kasuetan justo dira lanik ikustezinenak eta klandestinoenak, ez? Konkretuki, etxeetan garbitzea eta prostituzioa. Orduan guk uste dugu prostituzioaren inguruan eztabaidan hori onartu behar dela, ez? Nola estranjeria lege hauek emakume etorkinen estranjeria legea da azken finean prostituzioa elikatzen duena, ez? Neurri handi batean. Orduan esaten denean prostituzioa erregulatu behar den esaterako, zertarako erregulatu emakume gehienak irregularrak badira, ez? Eurak, ez dakitu ulertzen den, baina horrek ez du onura handirik ekarriko. Orduan gure ustez lehenengo pausua da, atzerritartasun legearen eragina edo ondorioa biziki denuntziatzea, ez? Datuei dagokienez, Emakundek kaleratutako azken txostenaren arabera, 1.820 emakume daude prostituzioaren munduan murgilduta Euskal Herrian, erdia Bizkaian hain zuzen ere. Era berean, txosten honen arabera, gero eta prostituta gutxiago daude kaleetan, gehienek etxe eta horretara egokitutako tabernatan egiten dutelako lan. Are gehiago, Bilbon, Galdakaon eta Gasteizen baino ez daude kaleetan. Profilari dagokionez berriz, lan honetatik eskuratutako datuen arabera, sexua eskaintzen duten emakumeen 80% atzerritarrak dira. Sos arrazakeriako kideen ustez, ordenantza honek helburu argia du. Ikusgai dagoena ikusezin bihurtzea. Ez dauka zentzurik esatea arazoa jarrerak direla, esaterako zarata egitea, baina gero ordenantzan aipatzen dela ez da zaraten kontua, baizik eta sexua eskaintzea, ez? Nori, ze motatako arazo dago pertsona batek sexua eskaintzearekin, ez? Horrek ez, itsusi geratzen dela, ez duzula bizilagun horiek gertu izan nahi, eta ez dakit nahiago duzula errealitate hori izkutuan egotea, ez? Orduan horrek ez dauka onurarik emakumentzat, baizik eta guztiz kontrakoa. Azken finean, June Fernandezen ustez, argi dago zein den ordenantza honen benetako helburua. Makillaje urbanistikoa da. Gainera, Miribilan egon da arazoa, justo Miribilan beltzak dira denak, ez? Nire ustez ez da kasualitatea. Prostituzioa niri oso sexista iruditzen zait esaera hori, historiako lanbide zaharrena dela ez dut uste lan denik, baina orain dela urte asko dagoela prostituzioa, aurpegi asko ditu, baina justo ez ditut datuak gogoratzen, baina kalean ariren prostitutak gutxiengo oso txikia dira, ez dakitia Euskal Herri mailan 200, baina oso gutxi dira, eta hori da justo gehien molestatzen duena, ez? Orduan gure ustez, kezka ez da, berriro ere esaten dut, emakume horien egoera edo gizartean zelako eragina daukan prostituzio fenomeno horrek irautea, baizik eta makillaje urbanistiko soil bat, ez? Prostituzioa kaleetatik aldenduta, hainbat salaketa egin dituzten auzokideak pozik izango dira, baita udala ere azken honek beharrezkotzat hartzen baitu neurri hau, baina June Fernandezek badu zalantza bat. Eta zer gertatuko da prostitutekin? Kalean dauden prostitutak dira justo egoera kaskarrago batetan daudenak. Kalean daude ez daukatelako beste leku hobeago bat egoteko. Orduan gure ustez, izkutuan lan egingo dute, eta orduan erakundek ezin izango dute eurekin lan egin, ezin izango dute euren baldintzak arakatu, eta guztiz kontrakoa, ez? Gainera, irregularrak badira, eta polizia gainean baldin badaukate, segurazko, kanporatzea aginduak egingo dira, Bartzelonan gertatu den moduan, edo izunak, izun bat jarri beste bat, azkenean igual delitu bilakatu daiteke, ez? Edo poliziarekin edo zein momentutan
hitz txar bat esaten badiozu, delitu bat egozten dizu por desacato a la autoridad, ez? Orduan, badakizue, pertsona irregular egoeran dagoen pertsona batek delitu bat baldin badauka, ezin izango duela inoiz ere paperak lortu. Beraz ere egiten ari gara, irregulartasun hori betirako ez dakit mantendu, ez? Hala ere, Bilbo ez da izango mota honetako ordenantza duen hiri bakarra. Bartzelona dugu erreferente nagusi June Fernandezen hitzetan, erabateko porrotaren isla den erreferentea hain zuzen ere. Bartzelonan badaukagu aurrekari bat eta ez digu ezeronik erakutsi, ez? Bartzelonako kasuan kaleko prostituzioa hor jarraitzen du, nahiz eta errepresio asko egon, eta azkenean zer gertatu da, hausnarketa bat egin dutela. Prostituzioa ilegala ez den neurrian, prostitutak bai dira ilegalak, ez? Estranjeria legeak ala esaten duelako. Orduan, euren lanagatik izundu alez bazaie edo izundu bai, baina kanporatu alez bazaie, kanporatuko ditugu irregular egoeran daudelako, ez? Orduan, horazi dira, Afrikako batez ere emakume asko kanporatzen, eta horrek asko kezkatzen gaitu. Guk uste dugu, ordenantza hau lehenengo pausu bat izango dela, azkenean kanporatze aginduak ez dakit asko areagotzeko. Esaten ez dena ez omen da existitzen eta horren beldur dira zehazki SOS arrasakeriako kideak. Izan ere, prostituzioa kaleetatik desagertu arazteak, errealitate horren desagerpena ekarriko du, gizarte honetan bizi diren gainontzeko lagunen begietara behintzat, horrek bere esanetan ondorio latzak ekarriko dituelarik. Gaur egun komunikabideetan prostituzioaren inguruan eztabaidatzen denean da beti kaleko prostituzioarekin lotuta. Orduan, kaleko prostituziorik ez badago, ez dago prostituziorik, ez? Hori bai, interesgarria da eta gustatuko litzaiake jakita zergatik ez da hitz egiten gizonen ardurari buruz, ez? Prostituzioaren eskaria badago, eskaintza dago, alderantziz. Eskaintza dago, eskaria dagoelako, ez? Eta horrek hortan gizonek paper garrantzitsu bat dute, ez? Orduan, bai, ikustezina bihurtzen denean, segurazki inori ez zaio ardurako. Emakundek ere bere iritzia plazaratu du eta SOS arrazakeriarekin bateginez, prostituzioa ordena publikoko arazo gisa tratatzen ari direla salatu du. Zuan galdu aurretik, zarra zara Bilbo, zarra zara Bilbo. La vieja sartu da nervioi herriberan, oinak urbeltzetan lore